Kaixo eta ongi etorriak maiatzaren 24 untan, asteazken untan. Unat magazinera gaurkoan ere bi elkarrizketa izan ditugu hementxean platoan eta kasunetan biak politika kontuekin zerikusi dutena hauteskundeekin gaurkoan aukera izanen dugulako bi hautagai berri ezagutzeko. Alde batetik Irurtzungo Bilduren alkategaia Unai Garrazkin ezagutuko dugu eta bigarren elkarrizketan berriz Lekunberriko Bilduren alkategaia, baita ere Arkaitze Goikoetxea, kasu honetan, gainera Lekunberrin kontua aski lehiatua dago, aski emozionantea, Lekunberriko taldeak urteak daramazki gobernuan, udal gobernuan, eta ikusiko dugu, aurten, zer gertatzen den. Bueno, hortzen ezagutuko ditugu haien iritziak eta analisiak. Nola ez, guzi hori baino lehen, askaitezen magazineko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1985an Leideneko Unibertsitateko liburutegiak nomenklatorra argitaratu zuen liburutegi bateko lehenengo katalogo idatzia. 1923ko maiatzaren 24ean Reichstagak handiak eman zizkion Hitlerri ondorengo 4 urteetako Alemania nahi eran gobernatuko zuen honek. 1949an Sesbek Berlingo blokeoa amaitu zuen 11 hilabete ondoren. Eta 2008an Manuel Marulanda Tirofijo, Farkeko buruzagia eta munduko gerrillaririk zaharrena hiltzela jakinarazi zuten. Ea zer dagoen agenda kulturalean. Asteazkenean, Azpimarrak nere baldaren liburuaren aurkezpena. Uxue Razkinek aurkeztuko du eta egilea bera ere bertan izanen da, atxaldeko 7:30 Karrikiri elkartean. Hortzegunean Zaldiko Maldikoren irakurle taldean hitzordua Josean Agirreren Solteroen dantzalekuak liburuarekin, atxaldeko 7:30 Zaldiko Maldikon. Itziar Ituño aktorea biltokin izanen da atxaldeko 7:30 pertsona eta pertsonaiaz solasean. Kantu eta hitza musika zikloaren barne, Lumi taldeak kontzertua eskainiko du Oko Andre Maria plazan atxaldeko 8:00. Hortzira arean, iritsi da azkenean irrikaz itxaroten ari ginen Alarma deitutako Sutagarren diska berria, 11 kantaz osaturik eta 60 minutuko inguruko iraupenarekin. Totem aretoan atxaldeko 8:00 aitzinera. Eta larun batean, maiatzaren 27an, ospatuko dute Alde Zarraren eguna auzoko hainbat txokotan, egun osoko egitarauarekin, kalejirak, ikuskizunak, kontzertuak. Argi Berdea Arbizuko Gazte Asanbladak 58. urteurrena ospatuko du eta horretarako egun osoko egitaraua antolatu dute. 8:30 aitzinera elektrotxaranga eta 8:00 aurrera Zetak, Raimundo Elkanastero, Eskabidean eta bertze hainbat taldek kontzertua eskainiko dute. Eta Bal Folk Lolita, Del Monteil, Aiaral eta Areta Lorea musikarien eskutik Hortzadar elkartearen egoitzaren aurrean Deskaltzo Euskalean atxaldeko 7:00. Eta goazen gaurko egunkarien azalekin. Diario de Notiziasen lerroburu nagusian, PSNek Geroa Bairekin eta Nafarroarekin udal itunak egitea erabaki du eta EH Bildurekin egitea baztertu du. Txibitek gobernua osatzen duten indarren arteko akordioa proposatu du zerrenda bozkatuenari alkatetza errazteko. Barkosek ohartarazi zuen ezela gobernu itunik egongo elkarrekikotasunik gabe udaletan. Argazkian Imanol Arregi eta bere anaia Tatono, izenburuan Imanolen agurrak garai bat ixten du xotan. Diario de Navarran argazkian Iruñeko alkatetzara aurkezten diren hautagaiak, izenburuan berriz, Iruñeko alkatetzari buruzko eztabaida Ibarrolaren UPN eta Asironen EH Bildu artekoa da. PSNeko Elma Saizek ziurtatzen du ez duela EH Bildu bozkatuko Iruñeko alkatetzara. Bertze berri batean, Caritasek dio laguntzek pobrezia baino ez dutela Nafarroan. Eta Gara egunkarian, izenburuan Joseba Asironen hitzak, Iruñeko eskuineko alternatibak EH Bildutik pasatzen dira. Asiron EH Bilduren zerrenda burua da berriro Iruñean alkatearen alkatetza berri baten buru izateko helburu argiarekin.
Argazkia berriz, Errealeko jokalariak izenburuan. Take Kuboren goli ikusgarri batek jarri du txapeldunen liga Errealarentzat puntu gutxira. Berri egunkarian argazkian zahar etxeetako langileen gatazkaren amaiera ospatzen atzo Bilbon. Izenburuan, grebaren emaitza 23ko soldata igoera. Akordioa egin dute Bizkaiko zahar etxeetako patronalak eta ELA eta UGT sindikatuek. Langileek 78 eguneko lan uztea egin dute. 5.000 behargini eraginen die hitzarmenak. Bertze berri batean, Errusiak bukatutzat eman ditu Ukrainako mugan milizia batzuekin izaniko borrokak. Eta Euskal Herria irratian berri nagusian Joseba Asironen hitzak. PSN Iruñeko alkatetza UPNren esku uzteko laguntzaile bila dabil. Elma Saiz esan dezaken bakarra esaten ari da, baina ikusi beharko da hauteskundeen ondotik egiazki zer gertatzen den, dio Asironek. Indar bozkatuena izateak eramanen luke zuzenean Bildure Iruñeko alkatetzara Asironen esanetan. Alboko berrian, San Ferminetako salmenta puntuek etxola itxura izanen dute. Azkenik, larun batean irekiko dute San Ferminetako tombola. Igandean, hortzen ditugu hauteskundeak, maiatzaren 28 honetan, badakizuen Nafarroakoak eta baitere, udal hauteskundeak izanen ditugu. Hementxen gabiltza, magazenean, hainbat hautagai eta alkategai ezagutzen, eta gaurkoan ere, alaxe eginen dugu, izan ere, Irurtzungo Bilduren alkategaia ezagutuko dugu, eta gainera ikusi beharko da, baino aukera haunitzekin alkate ere izateko, beraz akaso ezagutzen ari gara, datorren Irurtzungo alkatea, Unai Razkin izanen dugu gaurkoan, platoan, pixkat bera, eta beren programa ezagutzen, beraz, atxaldeon Unai, eta mil esker gurean egoteagatik. Atxaldeon bai, eta mil esker zuei gonbidatzeagatik. Zer moz dago Unai, gorputza, sentsazioak, erraten zenean kameratik kanpo, gogoak, ez etortzeko igandea behingoz, eta aurrera. Bai, gogoekin, azkenean kanpaina luz egiten da, baina, momentuz lasai eta gogotsu. Kasu honetan gainera aurpegi aldaketa Unai, ez dakit hori nola hartzen den, bizketa erronka bezala, bizketa errespetua ematen du, ez? Zeren hor Aitorrek egin du lana 8 urtez, eta txak, orain, aldaketa hori nola baitere zure kargu hartzea, ez? Ez dakit ematen duen bizketola errespetua edo... Bai, Aitorrek 8 urte eman ditu alkatetzan, lan oso ona egin du, bai berak bai Bilduren udaltalde guztiak, eta errespetua, bai ardura delako, azken finean ardura bat da, eta hori heldu behar zaio, baina Bilduk Irurtzunen udaltalde zabala du, indartsua du, langilea du, eta talde bat aurkezten gara hauteskundeetara. Azkenan alkatea bat bakarra izango da, baina argi dago talde bat dagoela, taldea ondo funtzionatzen duela, eta horrek babes handia ematen dit. Gainera Aitorrek ere segituko du, zerrendetan? Bai, Aitorrek jarraituko du zerrendetan, eta taldean ere bai, eta horrek ere, horren esperientzia ere, lasaitasun handia ematen dit niri eta taldeari, eta ez bakarrik Aitor, beste bi alkate izandakoak ere bai zerrendetan datoz, taldean egongo dira, beraz Irurtzungo ezagutzaz eta udalkudeaketaren esperientziaz hori ziurtatuta dugu bai edo bai. Hoi, ez da, kontu jikia, ez? Zeren bertze, herri haunitzetan ez, gertatzen da, zerrenda goititik behiti aldatzen dela, eta ostras, horra hasi bartzara dena ikasten, talde guztiak hasi behar du dena ikasten berritik, ez? Kasu honetan behintzat baduzue, horri dutzen zai, bentaja haundia, ez? Ja, badagoela hor, esperientzia sendo bat. Bai, hori horrela da, bai, gu saiatu garena da, zerrenda erdia aldatzea, beste erdia jarraitzea, holako aldaketa bat ematerakoan modu lasai batean egiteko eta esperientzia hori eta gordetua izateko, ezta. Zu nahi, egon zara orain zerrendetan, orain arte, zinegotzi lanetan, hartzen? Ni zerrendetan bai egona naiz, baina zinegotzi bezala ez naiz inoiz egon. Egia da, ni berez udal langilea naizela, 13 urtez daramatzat udaletxetan lanean, eta orduan ezagutzen ditut udalen funtzionamenduak eta ezagunak egiten zaizkit, eta
horrek uste dut ere pues, lagunduko didala nahiko. Beraz, administrazioa nahiko ongi ezagutzen duzu, erraten aldugu. Uste dut baietz, ezagutzen dudara, bai. Beharko. Bai. Unai, aipatzen genituen, orai gauzatxo batzuk, ezta, langile aztarela hor, udalekin eta, teknikari gisa, baina, hortik aratago, Unai, pertsona gisa, Unai Razkin, ezagit, nor da, ezagit zer errango zenuen berataz. Bueno, Unai Irurtzungo gazte bada, ja igual ezain gazte, bere herrian beti bizi izan dena, bere herria maite duena, oso gustora nagona, eta betidanik herrian lan egin dudala, kolektibo desberdinetan, herri mugimendu desberdinetan, eta horrela jarraitzeko asmoarekin. Zerk deitzen dizu politikaz edo ez dakit, zer motibatzen aldizu momentu batean? Nik uste politika dena dela bizitzan, alor batean, dena dela politika. Eta zer motibatzen dauen? Nik uste ikusteak nola herrian gauzak egiten diren, nola baldintzak hobetzen diren, nola jendearen bizikalitatea hobetzen den, zerbitzuak zabaltzen ditugun, hori guztia ikusi izan dugu azken urteetan, eta horrek bereziki motibatzen nau, gauzak aldatzea eta politika instituzionala, kasu honetan udaletxeena edo pixkat herritarren meseretara kokatzeak. Sartuko gara horretan pixket, aipatzen genuen, hor hain zuzen ere Aitorrek egindako lana aski ona dela, zuen aburuz, egin dezagun balorazio txiki bat, 8 urte hor behintzat Aitor lanean, ez dakit nola ikusten duzun, zuk Unai egin den lan hau, Bilduk Irurtzunen bazken urte hauetan egiten ari duena. Gu oso positiboki baloratzen dugu azken urtetan egindako lana. Hor baditugu, esango nuke, bi gai garrantzi handia hartu izan dutenak herrian. Bata izan zen Inasaren itxiera, eta ondoren hori nola berreskuratu dugun eta nola berrindustrializatu dugun gune guzti hori. Hor bazegoen Inasa, itxi zen, aldaketaren gobernuarekin batera, Nafarroko gobernuarekin batera garai hartan kudeaketak egin ziren, eta orain industrigune berri bat dugu, enpresa asko etorri direnak, oraindik badaude lur gehiago ere horretarako, eta horrek nik uste kudeaketa onaren seinale bat dela. Azkenean guk nahi duguna da herrian lan, bizi, ikasi, eta horretarako beharrezkoa da horrelako azpiegiturak izatea. Eta gero beste alde batetik ere bai, badugu beste gai bat oso garrantzitsua izan dela herrian, eskakizun historiko bat izan dena, eta badela saihesbidearen egitea. Hor herri erdigunetik trafiko asko izan dugu, tonelaje handiko trafikoa, fabriketara joaten zirena, eta orain legegintzaldi honetan saihesbidea egitea lortu da, oraingoan ere bai Nafar gobernuaren laguntzarekin, elkarlanarekin, baina baita ere bai herrian egindako lanarengatik, eta nik publikoki ere eskertu nahiko nuke horren alde egin duten herritarretan urbanako guztiak, saihesbidean aldeko plataforma sortu zutenak eta horren alde lan egin zutenak, eta baita ere udaletxetik, zinegotzi bezala, lan egin duten guztiak. Bai legegintzaldi honetan, bai aurreko legegintzaldietan, bai Bilduren kideak eta bai ez zirenak ere bai, ze horren alde ere egin dute. Eta noski ere bai eskertu, Bilduren talde parlamentari hori ere azken bultzadatxoa ematen lagundu zigulako. Orduan nik uste, bi gai horiek garrantzi handia izan dutela herrian, eta aurrera pauso bat badela, Irurtzundarren bizi kalitaterako. Hortxen, bi kontu, bi gako nola baitere, aurreko ziklo horrenak, legegintzaldi horienak, hementxe Unairen aburuz, ongi kudeatutakoak behintzat edo ongi lagundutakoak Bilduren udal gobernu horretatik. Bi gai horiek, beraz, pentsatzen dut saihesbidea, listo, horrena nola baitere egina dago, mision kumplidatik, bertzearena industrializazioarena, pentsatzen dut izango duela, bere jarraiko hortasuna eta egin barko duzuela akonpainamendu bat, baina ze bertze gai ikusten ditu Unai Razkinek eta zure alkatetza taldeak, gakoak direla nola baitere Irurtzunen momentu honetan.
Bai, esan bezala, gure helburua da, hori, Irurtzunen, eskualdean, bizi, lan, ikastea, ez? Eta horretarako, uste dugu, hasteko pertsona guztien eskubideak bete behar direla, eta horretaz hitz egiten dugunean, batez ere hitz egiten dugu ere bai, talde zaurgarrienen eskubideak bete behar direla, esan dezagun, LGTBIQ+ kolektiboarenak, pertsona migranteenak, arrazilizatuak, gazteak, eta abarrakoak, ez? Eta horretarako behar minimoak aseta egon behar dira. Eta uste dugu horretarako beharrezkoa dela etxe bizitza duin bat izatea, beharrezkoa dela lan bat duin bat izatea, eta beharrezkoa dela osasuna izatea, ez? Orduan horretan lanean gabiltza, eta etxe bizitzaren inguruan, pasan legegintzaldian ere, legegintzaldi honetan, oraindik ez da bukatu, inkesta bat egin genuen, Nasubintza enpresa publikoarekin batera, batez ere gaztei zuzenduta, badakigu etxe bizitzaren arazo globala dena, baina bereziki gazteak dira zaurgarrienak alor honetan. Eta horren ondorioak ikusita, hartu ditugu ja hainbat erabaki, ez? Lehenengo erabakia da urbanizazio berri bat egiten ari gara, Lizarra kalea eta Saihesbidearen arteko lurrak hartuko lituzkena. Bazegoelako olako eskaera bat lursail partikularrak lortzearena, etxe isolatuak edo adosatuak edo olakoak egiteko, ezta? Eta hor baditu udalak lur publiko batzuk eta horien bitartez saiatuko gara ahalik eta baldintza honetan ateratzen, ez? Eta posible baldin bada horien bitartez lur pribatuak edo prezio pribatuak ere nolabaiteko kontrapeso bat edo kontrol bat egiteko. Eta gero beste alde batetik badaukagu beste lursail bat, kamineroen lursaila deitzen dena, hor betidanik Nafar gobernuko errepide lanetan daudenak daukatelako egoitza, eta horretan ja hizketan ari gara ere Nafar gobernuarekin eremu hori garatzeko. Eta eremu horretan garatzeko badago plangintza bat, eta hor ezarriko genituzke babes ofizialeko etxe minimo bat, ez? Hor inkestaren ondorioz ikusitako ondori aurre egiteko. Geroz, esan dut ere bai garrantzitsua dela lana izatea, hor da industriagunearen garapen hori, eta hortaz aparte ere bai, guk apostu egiten dugu ere bai lan publikoa sustatzekoa. Lan publikoa, kudeaketa publiko zuzena, ez beste batzuei arrendatuta edo subkontratatuta, baizik eta zuzenak udaletxeak aterata, enpleguen kalitatea bermatzeko. Eta baita ere jarraituko dugu bultzatzen, azken legegintzaldietan bezala, enplegu soziala. Zerbitzu sozialekin batera ateratako lanpostuak pixkat jende zaurgarrienari zuzenduta, ez? Argi baitaukagu zaurgarritasunetik ateratzeko ezinbestekoa dela lan bat izatea eta duina izatea. Zertan unai lortzen aldituzue, kudeaketa publiko horiek eta lanpostu publiko horiek, ez dakit zerbait duzuen burutan zehazki, sektoreren bat, konkretuki? Ez, guk urtero udal bezala ateratzen ditugu lan publiko desberdinak, herri lanak, herri mantenimenduak egiteko, eta baita ere, udalaren kompetentzia diren gaietan, kale garbiketetan, eta horietan guztietan lan publikoak bermatzen ditugu, izan zen garai bat hori horrela ez dela, enpresa pribatu batzuk arduratzen zirenak, baina horia publizifikatu zen, eta gure asmoa da horretan jarraitzea, eta beharrak ditugunean lan publikoak ateratzea, baina zuzeneko kudeaketa batetik. Eta aipatu dugu beraz, etxe bizitzaren kontua, lanarena, ez dakit hor zerbait errateko gehiago? Osasunarena ere aipatu dut, garrantzitsua delako osasuna izatea eta osasun zerbitzu egokiak izatea. Eta gai honetan, azken legegintzaldian ere bai, Irurtzunen osasun zentroa badago, osasun etxea badugu, eta zerbitzu berriak gehitu dira, gehitu da psikologo bat, gehitu da fisio bat, gehitu da langile sozial bat lanaldi osoarekin, erdiarekin zegoen orain arte. Eta horrek zer eragin du? Eragin du eraikina bera fisikoki muga bat dela zerbitzu hobeagoak eskaintzeko. Ez dira sartzen, ezin dira zerbitzu gehiago eman, eta horrek badauka eragina herritarrengan eta profesionalengan, ez? Orduan, gu Nafar gobernuarekin ere udaletxea ere kontaktuan dago, eta gaur da eguna eskaini dioguna lursail publiko batzuk, udalarenak, eraiki berri bat egiteko, zerbitzu gehiago jasotzeko eta kudeaketa hobea emateko.
Hortzen gai ez, gako batzuk, hemen Unaiek aipatzen zizkigunak, Unai, baten bat gehiago nik ere atera nahi nizun, ikusteko hortan ez, zein da zuen ikuspuntua. Bat, garrantzi handikoa, suertatzen ari dena azken denboraldi honetan, ez, aldaketa klimatikoarekin zer ikusia duena, hortzen baditugu ez, idorte ikarragarriak aipatu dute, baitere, hortzen ez, Europatik eta Nazio Batuen erakundetik datozen urteak bereziki beroak eta idorrak izanen direla, beraz, kontua da jasangarritasunaren afera, hortzen erdigunean dagoen kontu bat dela, ez dakit honek Irurtzunen ere baduen bere espazioa, bere rekorridoa izaten alduen, izan daiteke ez da, bide gorriak eginez, peatonalizazioak, ez dakit nolabait ere pakete edo bloke horretan zuen proposamenak zein izaten aldiren. Gai honetan egia esan lan handia egin du udaletxeak, egin du EH Bilduk alor honetan, azkeneko legegintzaldi hauetan. Asesoria energetiko bat dugu kontratatua, horrekin lan egiten dugu. Eta orain arte hartu ditugu ja neurri nahiko. Udal eraikinetan aspaldi kendu zen gas kalderak eta gasolio kalderak berotzeko, beste formatu batzuekin ordezkatzeko, esateko biomasa kalderak, egin dira ere bai udal eraikinetan, bai udaletxean, liburutegian, eskolan, eta hor, eskola frontoia kiroldegia osatzen duen eraikinetan eguzki plakak jarri dira, horien bitartez funtzionatzen da hein handi batean, eta pauso gehiago emanen ditugu, orain pentsatuta duguna da, trantsizio ekologikorako, bai energia burujabetza, bai elikadura burujabetzarantz pausoak ematea, hor egin ditugu orain baratza batzuk, herritarren beharrak bazeudetelako, 30 baratza sortu ditugu, 30ak bete dira, horretatik pausotxo bat eman dugu eta horretan sakondu nahi dugu. Eta bestean, gaude orain lanean komunitate energetiko bat sortzearena, helburuarekin energiaren esparrua demokratizatzeko eta baita ere energia berriztagarriak bultzatzeko. Baina dena ez da hori, eraikinetan ere bai egin dugula bat, eta aipatuko nahiko nuke adibide oso polit bat Atakondoa eskolan egin zena, ezta? Hor isolamendu bat egin genuen, eraikin guztiaren fatxada estaltzen zuena, kontsumoak murrizteko, isolatzeko eraikina, eta izan zen ikasleak beraiek eramaten zituzten egunkariak, astero, eskolara, eta behin kopuru nahikoa zutenean, baina milaka egunkari horiekin egin zen eskola bera estaltzeko, isolatzeko materiala. Hor nola hondakin batetik sortu duzun holako isolamendu bat energetikoki aurrera pauso bat emateko. Eta gainera elkarlanean, proiektu guztia, beraz bere alderdi pedagogikoa ere bai bazuela. Bertze kontu bat horrukitzen dizuena hurbiletik, eta baitere baduena jasangarritasunarekin zerikusia, Aralarretik pasa nahi duten gasobiaren kontu horrena, duela hilabete eskas, hilabete batzuk egon zen hor protesta nahiko handia Lekunberri nahi zuzen ere, hortik uste dute Etxeberritik okerrezpanago, badire proiektu ezberdinak, baino Lekunberrira eraman nahi dute gasobi bat, eta hortzen herritarra unitzen kexak, pasa nahi dutelako nolabait ere Aralar erditik edo toki batzuetatik, gasobi bat. Ez dakit horren aurrean zuen posizioa zein den, Unai? Bai, hasteko esatea, badera nahiko kontraesankorra guretzako garai honetan hitz egiten dugula larrialdi klimatikoaz, hitz egiten dugula gasaren dependentziaz, olako infrastruktura, gasaren dependentzia handiagoa sortzen dutenak egitearekin. Uste dugu bestelako konponbideak, bestelakoak bilatu behar direla. Dena den, olako gasorodukto bat egin behar baldin bada, azkenean ez dugu ulertzen aukeratu duten proiektua, aukeratzen dute proiektu bat, zeinetan gurutzen den Aralar, zeinetan Suntxik eta naturarena asko zera handiagoa den, non dagoenean alternatiba bat, badela Plazaolaren bidetik joaten dena, hor
badagoela ja odi bat bere garaian, ez? Urrekarriak eta bar daudelak, osea badagoela markatu da bidea eta izango litzatekeela hortik joatea, ez? Orduan ez dugu ulertzen nola aukeratzen den suntxiketa gehien daukan proiektu bat, badagoenean beste bat ez duena holako afekziorik izaten. Zakit, pentsatu duzuen, edo bururatu zein izaten alden arrazoia, diot, zeren hemen izan ditugu ez, elkarrizketatuak ere baita ere, plataformako ez, Aralar biziriken plataformako jendeak, eta, haizu, ez zuen inork sobera argi zein zen arrazoia, hain zuzen ere, pasatzeko erditik eta ez alternatiba batetik, ez dakitzok ere hipotesiren bat duzun edo nahi. Ez dakit, nik hipotesirik ez daukat, nik dakidena da, inork ez duela horren inguruan azalpenik eman, zergatik aukeratzen den bat eta zergatik baztertzen den bestea, eta nik hor uste, baimenak ematen dituztenak edo proiektu hori obertzen dutenak, pentsatu, eman barko dituzke azalpen bat, zebatik bat hobesten den eta bestea ez, ez? Eta hor uste dut ere Nafar gobernuaren papera egon beharko lukeela, ez? Bertze azkeneko gai bat unai, gainera ikuste dut hortxen kamisetan ez, sorionekuen konturena, beraz, Euskararen gaia, ezagit irurtzunen hasieran, hola motz-motzean aipatzen alko zenigun, pixkat nola dagoen kontua, eta horretan zein den zuen proposamena EH Bildutik, Euskararen gaia, beraz. Bai, azken urteetan, uste dut, aurten atera zela azkeneko azterketa Euskararena, erabilerarena, eta egia da pixkate gora egin duela herriak, ezagutzan bai, nabarmen gora egin du. Orduan guk proposatzen duguna da, behin ezagutzan ja pauso batzuk aurrera eman direnean, saiatu behar garela erabileran ere bai pauso txoiek emanez, ez? Ezagutzan aurrera pausoak ematea oinarrizkoa da, ezinbestekoa da erabileran emateko, baina ezagutzan aurrera egiteak ez du esan nahi beti erabileran egitea, ez? Orduan hori sustatzearen alde gaude eta sustatzen dugu, ezta? Hortxen, bertze gai bat, argazki txiki bat EH Bilduren proposamenena, pasako gara, elkarrizketaren azkeneko blokera, hortxen dago, igande honetan herriak eman beharko du bere iritzia, ez dakit, pixkat zuen aurre ikuspenak nolakoak dire, printzipioz EH Bildu, azken urtetan, oberantz, ez da, unai? Bai, egia esan azken urteetan, azken hauteskunde guztietan goruntzako joera dauka EH Bilduk. Uste dugu hori ez dela kasualitatea, bada egiten den lanaren ondorioa, eta bada ere bai, nik uste herritarrek ikusten dutelako EH Bildu badela tresna egokia, beraien bizitzak hobetzeko, beraien eskubideaen bermeetan aurrera pausoak emateko, eta alorretan pozik gaude. Aurreikuspenak beti zailak dira egiten, baina gu pozik gaude, uste dugu lan ona egin dugula, uste dute herriak ere lan hori ikusten duela, eta igandean ikusiko dugu emaitzak zeintzuk diren, baina emaitzak direnak direla ere, gure borondatea da berdin lanean jarraitzea, eta zintzoki egitea, ez? Batzutan asmatuko dugu, beste batzutan igual hanka sartuko dugu, baina argi duguna da lan egiteko gogoa, lan egiteko borondatea badugula, eta gauzak zintzotasunez egiten direnean jendeak eskertu egiten duela. UPNek aterako du zerbait ere, zuen ustez? UPNek aurkeztu du zerrenda, bi zerrenda bakarrik aurkezten dira herrian, EH Bildu eta UPN, beraz, bai, UPNek aurkeztu aterako du, herritarrek nahi duten kopuru-aina EH Bilduk bezala. Ze pasatu da, por cierto, hortxen irurtzunen nabaiekin, ez? Zeren, ari nintzen bertzen ikusten pixket datuak, eta hor badirudi, zein 2011 arte edo, arras fuerte zegoela, eta batean desagertu zen. Ez dut uste desagertu zenik. Gogoratzen baldin badugu, Nafarroa bai bere garaian, Aralar, Eusko Alkartasuna, EAJak eta batzarrek osatzen zuten, gaur egun herrian EH Bildu aurkezten da, eta gogoratzen baldin badugu EH Bildu barruan Eusko Alkartasuna, Aralar ere badaude, ez? Beraz ez dut uste
desagertu denik, baizik eta hor jarraitzen du jendea, baina jende horrek ikusten du herria antolatzeko, herrian alde lan egiteko, EH Bilduren proiektua badela proiektu eraginkorrena eta ilusionagarriena momentu honetan. Baina egia da, geroa bai batek ez duela izan, adibidez, ez? Ibilbiderik bertzetoki batzuetan bai izan duen gixan, adibidez. Bai, geroa bai udala hauteskundeetara ez da aurkeztu, ez du zerrendarik atera, bai egia da parlamenturako bozketan bai emaitzak dituela, baina hori mugimendu bakoitzaren kontua da, eta ez nintzukeni esango zergatik bai leku batzuetan bai beste batzuetan gutxiago edo ez egiten duen. Gu gurera goaz, herria hobetzera, herritarrekin lan egitera, eta argi dugu bai herrian eta bai parlamentuan EH Bildu dela tresnarik eraginkorrena eta momentu honetan ilusio gehien pizten duena, Nafarroan. Unai, hementxen utziko dugu, bai eskatuko dizut, nola ez? Baliatzea, elkarrizketaren bukaera. Baizu, errateko, zergatik irurtzundarrek nolabait ere jarri behar duten bere konfiantza edo nolabait ere beren bermeak EH Bildun, zergatik da garrantzitsua udalean egotea hortzen irurtzunen EH Bildu. Nik uste garrantzitsua dela EH Bildu udaletxean egotea, azken urteetan egindako lanaren jarraipen bat egiteko, badaudelako proiektu batzuk ja martxan ditugula, argi geratu delako udalaren kudeaketa ona egiten dugula, herritarren bizi kalitatea, herriko zerbitzuak hoberantz egiten dutela, eta badaukagulako gogoa lan egiteko, ilusioa lan egiteko, eta beti ere gure eredua jarraituz. Gure eredua da, eredu parte hartzaile bat, herritarrekin batera erabakiak hartzekoa, eta horretan gaude. Errazkin, EH Bilduko irurtzuneko alkategaia, hementxen gurean gaurkoan solasean, ikusiko dugu zer gertatzen den igande honetan, gero eta gutxiago falta da, printzipioz badirudi, alkatea hementxen dugula, baino ikusi beharko da, beti ere sorpresak egoten direlako. Unai, mil esker handi hitz gure egoteagatik. Bai, eskerrik asko zuei. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur egunaren hasieran ezegonkortasun apur bat izanen da oraindik eta hemenka zaparrada mardulen bat bota dezake. Goizetik aitzinera euri txikia eginen du soilik ipar partean gehien bat. Atxalde gau partean berriz, atertuz joanen da. Iparraldeko haizea ibiliko da eta atxaldean barnealdean indartu eginen da. Temperaturan aldaketa handirik ez da izanen, baina apur bat jaits daitezke. Eta bihar, hortzegunean hasieran hodeiak eta ostarteak izanen dira, eta ez da baztertzen iparraldean euri pitxin bat egitea. Egunaren bigarren partean hodei trinkoagoak agertuko dira eta zaparrada trumoitsu batzuk bota ditzake. Iparra haizea ibiliko da, bolada gogorrekin. Azken orduetan haizea ahul geratuko da eta ekialdekoa izanen da. Temperatura minimoak jaitsi eginen dira eta maksimoak berdintsu jarraituko dute. Eta bigarren elkarrizketa honetan jarraituko dugu, hementxen gure Nafarro honetako udal eta udalerri ezberdinetako hautagaiak ezagutzen, kasu honetan Lekunberriko alkategaia ezagutuko dugu, EH Bilduren alkategaia, hemen izanen dugu Arkaitz Goikoetxea gurean, hor ere ibili zen aurreko legegintzaldian saiatzen alkatetza hori lortzen. Hartan ez zuen lortu, honetan ikusiko da Lekunberrin gauza arron lehiatua dago, urtetik eta urtera lehiatuago, dirudi, beraz, erabat emozionante Lekunberriko kontua, eta gaurkoan, ea, zer kontatzen digun, Arkaitzek, ea nola ikusten duten haiek, Lekunberriren kudeaketa, eta zein diren haien proposamenak, EH Bildutik, beraz, lehenik eta behin, Arratsaldeon Arkaitz, eta mil esker gurean egoteagatik. Bai, arratsaldeon, eskerrik asko zuen gonbitagatik. Nola dago gorputza, Arkaitz, hortzen igandean, berehala dator, ez dakit, pixkete emozioak edo nola dauden? Bai, emozioa badago, nekea ere badago, azkenean kanpaina hilan 12an edo ustuta hasi zela, baina, guk ja denbora gehiago daramagu kanpainan, eta, atzo taldekide bati esaten nion bezala, hasi baino indartsuago bukatzen ari gara, eta hori seinale ona da, bai, herritarrengandik
jaso dugu gasolina pixka bat. Bada ilusioa. Bai, bada ilusioa, badugu ilusio gogoa, eta herritarrekin harreman egin ditugu, programa etxe banatu dugu, eta, bueno, jaso dugu herritarren animoak eta indarra ere, eta beharrik horreri esker, bueno, badugu ilusio gogoa, eta indar berritu gara pixka bat bai. Arkaitzean ezagutuko zaituzte gehiago, pentsatzen dute Lekunberrin, bueno, nolabait ere ezagutzen ez zaituzten hoientzat eta gainerakoentzat, ez dakit aipatzen alko zen nola behintzat laburrean Arkaitz Goikoetxea nor dugun, zer errango zenuen berataz? Bueno, Arkaitz Goikoetxea jaiotzez Oiartzuarra da, Gipuzkoarra, Lekunberrin badago, Gipuzkoar batzuk badaude. Orain dela 2005an edo joan nintzen Lekunberrira, eta bueno, geroztik bizi naiz. Bi semeak Lekunberriarra dauzkat, orduan lotuan nago herriari, eta bueno, iritsi nintzenetik beti bil izan du naiz saltsan, hasieran berso eskolan, gero guraso elkartean, eskola kontseiluan, bueno, ni lanbidez itzultzailea naiz, eta bueno, Lekunberrin, bueno, ongi txertatuta nago, eta egia esan badu gogoa Lekunberriri beste aire batzuk eta beste arnasa bat ekartzeko. Hori da ilusioa, politikan sartzarena, zer bertzela, zein da motivazioa? Bueno, a ber, ostiralean Labriten izan ginen, eta Arnaldo Otegi etorri zen, eta esaten zuen, bueno, gu ez garela politikariak, gu militante politiko gisa definitzen gaitu, bueno, nik bete-betean bat egiten dut, orduan, guk bai nik eta bai gure hautagai doazen kide guztiak udal zerrenda batera etorri aurretikan, herrigintzako hainbat esparrutan lan egin du, bai, esan dizut lehen beso eskolan aritu naiz nik, edo gure elkartean, bueno, badaude sindikatutan aritu dienak, gure elkartean aritu dien beste batzuk, kirol taldeetan, esan dut ez, gure perfila da, herrigintzan mugitzen garen jandea gara, eta, bueno, gauzak hobetu nahi ditugu, aldatu nahi ditugu, eta halako batean pauso ematen dugu, politikara ere, politikan egiten ditugu urte batzuk eta bagoaz, eta politikari profesionalek egiten dutena da, behin sartzen die politikan, eta holako aulki eroso bat atxiki izen dute, eta ez inork mugitzen handikan, orduan, bueno, pixkate, guk ikuspegi militante hortatik, gure ekarpen egin nahi dugu. Eta aipatzen zenuen, nola ez, Arkaitzezago bakarrik alkatetza talde oso bat aurkezten zarete, nola ikusten zu zure taldea? Bueno, ni esan oso pozik eta oso harronago bildu dugun taldearekin. Hauteskundea atarian eta prensan eta ikusi da, zerrendak egitea kostatzen ari zela, alderdi guztietan, guri ere ez zaigu erresa egin. Baina baiezko eman digun jendea da, batetikan udalgintzan esperientzia handia duena. Badauzkagu lehenbiziko lauak zinegoz izanak gara legegintzaldi batean edo bestean, orduan batetikan herria oso ongi ezagutzen dugun jendea, udalgintza, udalbarrua, udal funtzionamendu ere ezagutzen duna, eta gero hortikan bosgarrena, seigarrena, zazpigarrena ere, hor ere badaude zinegoz izan duak, eta ongi ezagutzen dutenak, nun bizi diren. Orduan, talde prestatua eta lanerako prest dagona, orduan, ni horrekin oso pozik nago uste dut, gure programa gustatzen zait, baina bereziki gustatzen zait bildu dugun lantaldea. Ea, zer gertatzen den lantalde horrekin, izan ere, aipatzen genuen, Lekunberrin egoera nahiko, berezia da, bertzetoki batzuekin, eta ondoko, ezta, herri eta udalerriekin alderatuta, berezia, hortzen, Lekunberriko taldeak urte andara batera ematen dituelako gobernuan, udal gobernuan, eta urte ikusiko da zer gertatzen den. Eginen dugu balorazio txiki bat Arkaitz, aipatzen genuen, urte andara bat, hor, aierdi dugu alkate izanena. Urte handitzez, azkeneko bizikloetan aldatu da, Gorka Azpiroz izan dugu azkenekoa, eta bere alkatetza taldea, ze balorazio egiten duzu, pixket azkeneko urte hauena eta bereziki azken legegintzaldiarena. Bai, ni azkeneko legegintzaldien ondu naiz udalean, beste udal guztietan bezala, eta gizarteko arlo guztietan bezala pandemiak izugarri markatu du legegintzaldi hau, hor geldialdi bat eta eten izugarri bat egon zen. Eta legegintzaldia
hasi zen nahiko, bueno, bi taldeen arteko harreman nahiko egokiarekin eta nahiko txukunarekin. Baina, bueno, gero guk oposizio bezala, gure proposamenak eta gure hildoa eta markatu eta adierazi dugun neurrian, bazterketa gero eta nabarmenagoa jasan dugu, ez? Eta gero, labur biltzezkero, nik esango nuke, legegintzaldi hau izan dela, bueno, liskarraren legegintzaldia, eta batez ere ez gurekin, herritar askorekin ere, gatazkak izan die Lekunberrin, udal gobernu taldearen jarrera desegokiagatik nik uste, bai, alegia, entzuteko eta besten esanak eta kontuan hartzeko gaitasun gutxi eduki du, orduan, egondu die gune batzuk, foko batzuk, istilu handia gertatu dienak, ez? Hori izan diteke, gero guk egia esan proposamen asko aurkeztu ditugu, kanpainan sartu horretian gure balantzea aurkeztu genien herritarreri, eta egia esan balantzea irakurrita, bueno, nire harritua gelditu nintzen ez, zenbat proposamen ditugun, hainbat arlotan ez. Gero, balantzearen beste alderditako bat da, udalak dauzkan harreman instituzionalak ere, nahiko igatuta gelditu diela, bai? Eta gobernu talde honek ez duela eduki gaitasun handirik nik uste, inguruko udalekin eta eskualdekoekin, eta harreman, berdinetik berdinerako harremanak planteatzeko, eta harreman instituzional horiek normaltasun batean eramateko, ez? Hortik aurrera, gauzak egin die Lekunberrin, gobernu talde honek gauzak egin ditu, planteamenduak, eta batera die gauzak aurrera, parte hartu dugu guk ere, ez? Orduan, eguneroko bizitzan eta, gatazka batzuk izan du dire, baina, funtzionamendua funtzionatu du, udalak neurri batean, ez? Baina, udal barrutik ikusita, nik eskatzen nagute, ez? Herritarrekiko eta gainontzeko instituzioekiko harreman horiek nola gelditu die, bai? Hori da pixka eskatzen nauna. Erran zenuke Arkaitz, ekarriko zuela orokorrean, nola baita ere herritarrek kontuan hartzeko EH Bildu lortzea alkatetza. Zen izan zen zure ustez, ez? Ekarriko zuen aldaketa nagusia nola baita ere Lekunberrin. Bai, nik uste dut aldaketa nagusia izango litzatekeela gobernatzeko estilo aldaketa bat. Bai, guk hori agindu dugu. Guk ekarriko dugula gobernatzeko modu hurbil bat, herritarrekin harremanetan egongo dena. Entzuten dakilena eta gainera herritarrek egiten dituzten ekarpenak eta herritarrek bere denboratik eta aleginetik eskaintzen duten, komunitateari eskaintzen dioten alegin hori eskertuko duena, ez? Gero, gardentasunaren gaia ere guretzat oso importantea da. Legegintzaldi hontan, udal taldearen kudeak eta 6 aldiz eraman dugu epaitegitara, eta 6 alditan irabazi egin dugu, bai, kontratazio irregularrak gertatu dielako, ez? Guk, hori bukatuko dugula agindu dugu gure programan, eta hori bai hitzeman dezakegula, ez? Hurbiltasun hori, gardentasun hori, agintzen diegu herritarrei, udaleko ateak eta leihoak eta irikiko dizkiegula, eta herritarrak eta haien beharrak jarriko ditugula erdigunean, ez? Nik uste dut, estilo aldaketaren beharra agerikoa dela Lekunberrin, eta nik uste dut herritarrek ere ikusten dutela, bai. Beraz, estilo aldaketa hori, hurbilpen hori, hementxen, EH Bilduren aburuz emango zen nola baitera aldaketa nagusia, baina aldaketa horretaz haratago, pentsatzen dut proposamen handana bat ere izanen dituzuela, gai ezberdinen inguruan, beraz, pixkat hortik galdetuko dizut orain, zuen programaz, zein dire, zuen gakoak, zuen proposamen nagusiak, Arkaitz? Bai, guk 6 proiektu zehatz aurkeztu ditugu, eta horretaz gain programa, ez? Batetik ikusten dugu etxebizitzaren inguruan, badago arazo bat Lekunberrin, alokatzeko etxerik ez dago, eta hor badago blokeo bat etxebizitzaren inguruan, legegintzaldi hontan, ez da lortu hori desblokeatzea. Orduan, guk egin duguna da, proposamen bat, etxebizitzaren arloan, proiektu zehatz bat aurkeztu dugu, hor, udalarenak diren lursail batzutan,
eta lursail pribatu batzuen arteko, bueno, harreman bat egin nolabait eta etxebizitzak eraikitzeko eta alokairu sozialera, alokairu publikora bideratzeko, ez? Hori etxebizitzaren inguruan gero ikusten dugu kultura azpiegituretan ere, bueno, eskas gelditu garela, justu gelditu garela eta kultura arloko eragileekin eta hitz egin da, bueno, esaten dute, ez, batetik berrantolaketa bat behar dela eta kultura azpiegiturak osatu eta hornitu egin behar diela. Ez orduan, bueno, guk kultur faktoria baten proiektua proposatu dugu, bueno, leku egokiak edukitzeaz gain, bueno, taldeen arteko sinergiak eta sortuko ditun gune bat izateko, ez? Espazio bat, pentsatzen ari. Bai, espazio bat, eta gero, dauden beharretara egokituta, ez? Pentsatu duzu, espazio hori zehazki zen izatera? Bueno, espazio hori zehazki zen izan daitekeen, ez dakigu badauzkagu aukera batzuk, baina dena ez dago gure esku, bai? Orduan, bueno, badauzkagu eraikin batzuk begiz jota, publikoak dienak, eta ikusi beharko genuke, ze aukera dagoen, ez? Baina premia bai ikusten dugu, ez? Ez dugu areto, bueno, ertain bat edo erdi mailako bat ez dugu, ikuskizunak eta emanaldiak egiteko, ez? Eta gero, entxegu gelak eta bar eta musik eskolak badauzka bereak, baina haiek ere bizka bat eskatzen dute, ez? Entxegutarako eta areto handiago bat beharko luketela, eta ez? Orduan, bueno, kulturfaktoriaren proiektua ikusten dugu. Noski, olako proiektuak udal txiki batek aurrera eramateko, laguntza behar izan da ingurutikan, eta guk ikusten dugu hurrengo legegintzaldian eta akaso segidakoetan ere gauzatu beharreko proiektu bat dela, ez? Hortxe, bigarren hanka hori, kulturarena? Bai, gero mugikortasunaren gai hori ere aipatu dizut, ez da plaza inguruko eta aldezarreko kontu bakarrik, herri osorako mugikortasun plan integral bat behar da, pixkat, oinezkoak, bizikletak, kotxeak, elkarrekin bizi gaitezen, eta hor, adituen laguntzarekin nik uste dut horri buelta eder bat eman behar zaiola, ez? Eta hori ere, eskaini diegu herritarrei. Horretaz gain, kirol azpiegiturak eta badauzkagu, egia esan, lekun berri kirol azpiegituraz oso ongi hornituta dago, kiroldegia badugu, futbolzelea badugu, frontoi bat badugu, baina urte batzuk pasatu die, horiek eraiki zienetik eta hobekuntza premiak ere badauzkate, ez? Orduan, adibidez, proiektu zehatz horietako bat zen, frontonak dauzka zurezko eserlekuak, hotzak die, deserosoak die, eta, plastikozko edo, eserleku erosoago batzuk jartzea, gaur egungo frontonek eta dauzkatenak bezalakoak, segurtasunerako baranda batzuk ere jartzea. Gutxienez, frontonera joaten dienek eroso eta seguru egon daitezen, ez? Kulturfaktoriarena proiektu handia da, hau proiektu txikiagoa da, baina bere erabiltzaile batzuk badauzkana eta egin eta segidan sumatuko lidie horren onurak, ez? Hori ere badugu. Bosgarrena, ekogune bat planteatu dugu ingurumenari loturiko gai guziak eta bertan lantzeko. Hori ere izango litzateke, espaziotxo bat, eraikin etxola txiki bat, bioeraikuntzako teknikekin eta eraikia, bioeraikuntza ez da bakarra material jasangarriak bada, eraikitzeko modua, eta inguruan ongi integratzea, eta inguruarekin ongi bat egitea. Inguruko materialak? Bai, inguruko materialak erabiliz, eta, etxola hori, eta gero inguruan, negutegi bat edo berotegi bat, etxola hortan alderdi teoriko batzuk landu, esango dizut, nekazaritza ekologikoa, laureztentza ekologikoa, elikadura burujabetza, energia berriztagarriak, uraren gaia, adibidez, gaur aspaldi honetan hain purian dagoen gai hori, gure bailara urez, itxura batean, ongi dago, baina iazko udan, herri batzuk oso gezki pasatu zuten, ez? Gure bailarakoak, bertakoak. Orduan, ingurumenari lotutako gai horiek guztiak lantzeko, alderdi teorikoak, praktikoak, eskolarekin ere lan egiteko, ez? Ikusten dugu belaunaldi berriak, gero eta deskonektatuagoak daudela naturarekin, ez? Nahi genuke pixkat hori berreskuratu.
ikusten dugu jubilatuentzako, erretiratuentzako ere izan litekela, beren aisialdirako, lore zaintzak eta gauza horiek egile esan, zale asko dute, eta bueno, lortuko bagenu beraiekin ere proiektutxo batzuk lantzea hor, eta eskolakoekin eta belaunaldi arteko harreman horiek ere sustatzea, oso polita litzateke, ez? Orduan, ekogunea da bestea. Beraz, Arkaitz bortzgarrena ekogune hau, eta seigarreneko bat ere aipatu duzu. Bai, seigarrena planteatu dugu plaza iriki bat egitea, bai? Lekunberrik badu erdigunea, alde zaharra, eta egile esan, hor biltzen da, ez? Hor biltzen da mugimendurik gehiena, baina gero badauzka, auzoak esango, auzoak ere ez die, baina, herri luzea denez, ez? Muturretan gelditzen dien etxe bizitza horien inguruan, ikusi dugu, horiek ere bizia eman behar zaiela, eta, planteatu dugu auzo batean, plaza iriki bat egitea, bai? Egin ditugu arrazki montaje batzuk egin ditugu, ez? Nola dagoen ikusi eta horren gainean guk planteatzen duguna. Noski, proiektu hauek denak irikita daude, herritarrekin eztabaidatzeko eta ikusteko, ez? Planteatu dugu frontis bat, eta gero, aulki batzuk, jende egoteko, parketxo bat, petankako eremutxo bat, skate pistatxo bat, ez? Herritarrek eta komunitatea biltzeko leku bat, eta herri bizitza hori, azkenen kalean egiten da, kalean sortzen da herria, eta 6 proiektu horiek planteatu ditugu, ez? Eta gero, beste programa oso bat ere atera dugu, neurri orokorragoekin igual, ez? Bai, zera garapen sozioekonomikoan, zer egingo genuken, kultura eta euskera, kirola, tokiko garapena, egin ditugu proposamen desente, baina 6 horiek izan du direla zehatzenak eta ja grafikoki erakutsi ditugunak, bai. Hortxen, 6 proposamen gako, hala ere, programa zabalagoa, pentsezut eskuragarri izanen duzuela hortxen eskurrietan eta nola ez, bertzelako tokietan, txareetan ere bilatzen halko da. Bai, Arkaitz galdetu nahi nizun, kontu bat, akaso hemen xaloan tokatu zaiguna elkarrizketetan eta ukitzea, eta da, Aralarretik hortxen pasatu nahi duten gasobiarena, izan ere, duela hilabete pare bat, hortxen, egontzen ez, manifestazio protesta handi bat Lekunberrin, eta, honekin ez dakit ze iritzi izaten alduen ez Lekunberriko EH Bilduk, bertze udalerrietako eta udaletakoen iritziak badakizkigu ez, nola baitere aipatzen da, hor alternatiba bat dagoela, eta beraz ez duela zentzurik hortik pasatzea, Lekunberrin nola ikusten duzu hau? Bai, Lekunberrin, EH Bildutik kezkaz ikusi genuen proiektu hau, bai. Aralar, eta Euskal Herriko altxor handienetako bat, bai, Aralar ikusten dugu kanpotikan, baina Aralarrek kanpotikan ja bizi du barnetik, bai, Aralarren daude akuiferoak, daude ondare paleontologikoak, esan dut, Aralar da altxor bat, gure ustez, ukitu ezin dena, bai, ukitu ezin dena. Orduan, zuk esan duzun bezala, gazbide honek eragiten die 3 udalerriri, Arakil, Larraun eta Lekunberri, ez? Orduan, bai Arakilek eta bai Larraunek aurkeztu dute, txosten tekniko bat, nun esaten den, beste bide batetik gaza ekartzea posible dela. Guk ez dugu eragozpenik Lekunberrira gaza ekarri behar baldin bada poligonorako eta garapen ekonomikoak gaza eskatzen baldin badu, ekarri beharko da, baina arazo da, nundik ekarri, bai. Orduan, guk beste alternatiba hori jorratzearen alde egin dugu, ez? Badakigu, ingurumen departamentuko teknikariek ere kontrako txostena egin dutela, Aralartik. Gaz bide hori pasatzeko, bai? Teknikariek kontrako txostena eginagatik, ingurumen departamentuak, baimena eman du, ez? Orduan, guk uste dugu gai honi, bastakit, moratoriatxo bat edo luzapen bat eman behar zaiola, eta serio aztertu,
alternatiba. Ekarri behar baldin bada, plazaolako bide berdearen arrimuan ekartzeko, hori ja urbanizatuta dago, eta horre egina dago, beste aukera bazen, Leitzandik ekartzea, hori ere baztertu da, orduan. Bueno, nik uste dut, Aralar, marra gorri bat badago, da, Aralar ez dela ukitu behar, ez? Atzoko kontua da uste dut, abiadura handiko trenarekin ere, Aralarren zundaketak egiten hasi diela, bai? Bueno, nik uste dute, bizi dugun krisi ekologiko, klimatiko hontan, ja jabetu behar genukela, garapen ekonomikoak eta ingurumenaren babesak ez baditugu beste modu batera orekatzen, gaizki behar dugula eta ikusten ari gara zer nolako, natur hondamendiak etortzen ari zaizkigun, ez errespetatzeagatik natura eta gure ingurumena, ez? Orduan, Aralar mesedez, ez ukitu. Hortzen, bertze kontu bat, segurazki ere legegintzaldi honetan, urte hauetan emanen duela, zer erran, zer solastu, hortzen egin nahi den hobi gasbide horrek, kezka handiak sortu dituelako, printzipioz gainera badirudielako alternatiba bat badagoela, eta, aipatzen genuenez, kezka, zalantzak, zergatik pasatu behar den hortik, ikusiko da zer gertatzen den honekin, seguro hautsak arrotuko direla baita ere. Hemen utziko dugu kontua, Arkaitz nola ez galdetu nahi dizut, akitu baino lehen, pixket nola ikusten duzun gertatzen aldena, hemen igande honetan eta igande honetatik aitzinera. Hor, tendentzia ikusi dugu, azken urtetan, EH Bildurena gorakadarena dela, aurreko, legegintzaldian batez ere, aurreko hauteskundetan, hortzen eman zuen, koska bat, salto bat nahiko handia, eta, boto gutxira geratu zen. Aurten, ezagit, Arkaitz alkatetza lortuko da? Hori zen egin nuke guk, aurrekoan esan duzun bezala, 38-40 botoren aldea izan zen bi alderdien artean, eta guain nahi genuke, alkatetza lortu, eta herrian aldaketa, gaipatu dituden aldaketa horiek egiten hasi, ez? Guk, ilusioa bat dugu, jendearen gandik ere iritsi zaigu aldaketaren behar hori, orduan, guk egia esan, igandean gertatzen dela, oso lasai bukatuko dugu, ze egin dugu izan dugun guzia, lantalde guzia inplikatu da, eta guk gehiago, ezin dugu, herritarrek erabakitzen dutena, noski, onartuko dugu, eta hurrengo legegintzaldian, edo alkatetzan, edo oposizioa, baina, guk lanean jarraituko dugu, sinisten dugu horren alde borrokan. Hortzen, aipatzen genuen, lehiatua dagoela, Arkaitz, azkeneko mezu bat, ikusteko lortzen duzuen gehiengo hori lortzen, zure azkeneko minutua. Hoxe, Lekunberri bizigarriago bat eta atseginago bat, nahi duten guziek, ikandean badute aukera, EH Bilduri babesa emateko. Itzoiekin utziko dugu, gaurkoan, Arkaitz Goikoetxea, Lekunberriko alkategaia, EH Bilduren eskutik ikusiko dugu, zer gertatzen den, toki batzuetan argi daude emaitzak, Lekunberrin hortzen, lehia eta emozioa izanen da, ikusiko da, zer gertatzen den. Arkaitz, eskerrak asko, gaurkoan gurean egoteagatik. Zuei eskerrak. Hausen gaurkoz, hemen eskaintzeko genuena magazinean, bihar ere hortzegunan, hemen izanen gaituzue, elkarrizketa gehiagorekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.